Guardion, Eusko Legebiltzarrean gara, bukatu da lehendakaria izendatzeko inbestidura saioaren lehen partea, lehendabizi Maialen Iriarte egiten du, EH Bildutik, eta gero Iñigo Urkulluk, EAJ-ko lehendakaria gaia. Biek, bueno, minutu aldetik bit antzera itzen dute, ordu bete eta meka minutu Iriartek, eta ordu bete eta 8 minutu Urkulluk, biek ere gehienez ordu terdiko aztia zuten. Atentzio eman dit, bueno, euskararen erabileran izan den aldea, Urkulluk 140 egin du, kalkulatu dut bere hitzaldia lerroz lerro eta gutxora 140 egin du, eta Maialen Iriartek 185 inguru. Gero atentzio eman dira beste kontu izan da, hemen legebiltzarkide asko eta asko eta asko eskuko telefonoarekin ibili dira behaien txioak idazten, Twitterra begiratzen ez dakiz zer, eta izlariei begiratu ere ingabe, eta arduradun politiko batzuk ere bai. Horrek atentzio eman dit, ez dakit, respetu aldetik zer esan nahi duen. Mezu politikoa begira, bueno, aurreko zen zana, Urkullu gozo gestio itzaldia egin du, enpleguari lehentasuna emanez, zerbitzu publiko eta soziale lehentasuna emanez, eta gero hezkuntzan eta itun batzuk behar direla zenez. Eta autogobernuari dagokionez oso labur itzen du, estatutu berri bat behar dela, egunerotu behar dela, eta prozedura legaletatik eta itun bat eskainiz Espainiako estatuari, hortik ez da pasatu, eta aldiz Iriartek, esan duen Madriletik ezizkoa etorriko dela, hemen erabakitzen dela erabakita ere, eta 2018-erako Euskal Estatuzaz referendun lotesle bat imerko litzekela esan du, eta bere proiektua ere azpimarratu du, EH Bilduren proiektua, independentzia aipatuz. Eta gatazkaren ondori dagokionez, Urkulluk izan du 5 urte direla etaren jarduera terrorista bukatu zela, harrezkero bakean bizi garela, baina izan du ondoren emateko pauso batzuk badaudela eta garrantzitsuena etaren desegitea dela. Bukatu esan jarduera terrorista bakean bizi gara, hala ere harentzat pausurik garrantzitsuena etaren desegitea da. Espetxe politikaz 3 lerro bakarrik, garai berri hauek eskatzen duten espetxe politika bat behar dela esanez. Eta horra aldiz, azpimarra handiago egin du Maialen Iriartek espetxe politikan, dispertsioa salatu du, eta gero aldarrikatu du gatazkaren ondorioen kontu hori guztiei eusteko parlamentu honek behar duela protagonismo hartu eta foro sozialara aipatu du. Bukatu da lehendabiziko saioa, eta arratsaldean talde parlamentarioen txanda izango da, eta hori bisio izango da beti bezala. Beraz, gero arte.